hemen dituzue Urungurungu eta Arangaranga irakasleak. Egunon. Ni orain testu bat irakurriko dut. Eta Urunguru irakasleak azalduko du nire entonazioa berazken asmazioarekin. Bai, hemen erazpikoa ez, eta eguan jartzen dugu lehen, eta jatzen dut ordara. Azalpenak geroko. Bueno, hasiko naiz. Felix, 9 urte zituela gaixotu zen. Hasieran, hasi ginen, ote zituen, esan zuen medikuak. Neskatu hura askoa luzatzen ari zen denbora gutxia. Eta horrelakoetan ez zen aditzekoa. Ezurrek oinaztea sortzen. Urungurungu. Azalduko zenuke zer esan duen zure makinak? Bero, intonazioan joan zera lehenengo gora, gero bera, gero recto, gero berriro gora, gero bera, gero joan zera mantxo, eta gero gelditu zera, gero joan zera berriro gora, berriro bera, gero joan zera jaisten, igotza pizka bat, eta bukatu zera.